Adosinda, mental, peñota entaleko kidea eta bien merezi hartua, gorka bigarren eta podium altxiz, osatuta podioak gizonezkoen kasu garatzen Miretiosun epikoina izan da. Bigarren postuan Olaia Jauregi Añorga triatu taldekoa eta podium altxiz Aitana Abalos Jepa triatu taldekoa izan dugu. Eta hemen baditugu azkeneko lasterkariak hauek ere behar dute txalo merezi bat, txapelare eramango dute gaurkoan, hauek ere merezi dute txalo zaparra, nola ez ba, iruko triangle taldeko kidea, zorionak!